Kristina, herri bat erresistentzian ezinbesteko berba bat izango da, ezta? Erresistentzia. Era bat. Nik uste Saharar herria hitz bakar batean laburbildu beharko bagenu, hitz hori dala ez, horregatik oso argi eduki nuen liburuaren izenburua, herri bat erresistentzian. Gauza asko esan daiteke Saharaz, azkenean 50 urte daramatzate lehen kolonialismoaren garaian eta gero okupaziopean, baina beti erresistentzian, ez? Pasa daitezke gerratik, pasa daitezke hori exodoa, okupazioa dana, baina baldin badago zerbait, 50 urte hauetan etengabe zertan ari diren da erresistintzen ari den herri bada Saharar herria. Tindun fen norbaiten etxea bilatzen ari zarenean, familiako emakumearen aimaz galdetu behar da. Enbarka Brahim Bumajrutarena azkar aurkitu genuen. Emakume xamur bezain sendo hau oso estimatua da Sahararren artean.